bakarrik jaurtiko dugu. Maiztasuna adierazteko moduak, zenbat aldiz, zenbatetan. Kaixo, ondo zabiltzate? Saio honetan gauzak zenbat aldiz egiten ditugun adieraziko dugu. Nire lagun batek bideo bat bidali dit gaur goizean. Asko gustatu zait. Askotan ikusi dut bideoa. Gutxienez, 7 aldiz. Oso barregarria da. Zuk zenbatetan egiten duzu barre? Askotan, ala gutxitan. Bideo honetan Iñaki Perurenaren Peruarri Museoa bisitatuko dute Olaiak eta Pellok. Erne, hemen dagoen harria egan aterako da 3 zenbatuta gero. Bai! Itxaron apur bat, mesedez. Jarri ongi kamara. Behin bakarri jaurtiko dugu, beraz ongi grabatu. Maiztasuna adierazteko moduak dira aldiz eta bider esapideak. Zenbatzaileekin erabiltzen dira biak, baina kontuz, bat zenbatzailearekin behin forma erabiltzen da. Ez da zuzena, bat aldiz edo bat bider esatea. Behin bakarrik jaurtiko dugu harria da zuzena. Galdera ez denean, honela formulatzen dira esaldiak. Zenbatzailea eta aldiz edo bider esapideak. 4 aldiz deitu dizut, telefonoz. 2 bider etorri dira lagunak ea museoan geunden ikustera. 11 zenbatzailea erabiltzen denean, 2 gauza desberdin adirazi ahal dira. 11 aldiz egin dela edo gertatu dela zerbait, edo askotan edo oso maiz egin dela edo gertatu dela zerbait. Adibidez, 11 aldiz idatzi behar du esaldi bera arbelean. 11 esaldi idatzi behar ditu. 11 bider esan diot isilik egoteko. Askotan esan diot isilik egoteko. Maiztasuna galderetan horrela formulatzen da. Zenbat aldiz edo zenbat bider egiturak erabiltzen dira. Zenbat aldiz etorri zarete museo honetara? Zenbat bider ikusi duzue horrelako katapulta bat? Aldiz eta bider erabili gabe, maiztasuna tan atzizkiarekin ere adierazten da. Forma honek zenbatetan galderari erantzuten dio. Zenbatetan joan zara ura edatera? Askotan. Zenbatetan ikusi duzu pelikula hori? 3. Bukatzeko, 2 zenbakiak 2 forma hartzen ditu. 2tan eta 2ritan. Esanahia eta erabilera berdina da, baina 2ritan formak indar handiagoa du. 2tan etorri naiz gela txukuntzera. 2ritan deitu dizut albistea emateko. Zein da esaldi zuzena? Bat aldiz bakarrik jaurtiko dugu harria, ala behin bakarrik jaurtiko dugu harria. Behin bakarrik jaurtiko dugu harria. Zein zenbakirekin adieraziko duzu askotan esan duzula zerbait. 11 bider esan diot isilik egoteko. Hitz bakarra erabiliz nola galdetuko duzu maiztasuna? Zenbatetan ikusi duzu pelikula hori? Adierazi beste modu batera. 2ritan deitu dizut albistea emateko. 2 aldiz. 2tan edo 2 bider deitu dizut albistea emateko. 3 dira zuzenak. Maiztasuna adierazteko aldiz eta bider formak erabiltzen ditugu. Maiztasun handia adierazteko. Maiztasuna galdetzeko.
maiztasuna adieraztea tan atzizkiaren bidez. Segi ikasten eta laizter arte.